Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 20 asteartea bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Iñaki Zabaleta etorriko da, ELA sindikatutik datorrena. ELA sindikatuak pasaren astean parlamentuaren aurrean elkarretaratze bat egin zuten aurrekontu politiko eta fiskalitatea aldatzeko eskatzeko. Eta beste alde batetik, Ekain Albite eta Mikel Ibarguren etorriko dira Negu Hurbilak filmaren zuzendariak direnak. Film hau otsailaren 23an estreinatuko da eta horren inguruan hitz egitera datoz. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1917an Alemaniako 3. Reichak aluminiozko txanponak sartu zituen kobrezkoak erretiratuz, gerrarako behar baitzuen metal hori. Urte batzuk geroago, 1935ean, Caroline Michelsen Antartida zapaldu zuen lehen emakumea izan zen. Egun berean, baina 1986ean, Mir espazio estazioa orbitan sartu zen. Eta bukatzeko, 2003 urtean, Espainiako Auzitegi Nazionalak Euskaldunon egunkaria ixteko agindua eman zuen, etaren zatia zela argudiatuz. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteartean, ipuin kontalaria egonen da Mendillorriko Zibiboxean. Ventura Ruizen eskutik ipuin zulatua ipuinen kontakizuna Mendillorriko liburutegi publikoan. Arratsaldeko 6 eta 4 hasiko da eta 4 urtetik gorako aurrei zuzenduta dago. Asteazkenean, alde batetik Arrosadiako liburutegiko irakurle taldeak erabili Goldea hilen hezurraren gainetik Olga Tokarzuken liburua izango du hizpide. Amaia Apaulaza liburuaren itzultzaileak gidatuko du saioa, arratsaldeko 6:30. Bestalde, liburu aurkezpena egongo da Iruñeko Planetarioan. Joseba Sarrionaldiaren munduari bira eman zion ontzia liburua aurkeztuko dute Iruñeko Planetarioan. Sarrionaindiak berak eta proiektuaren sortzaile Oiane Garmendiak eta Mirentxu Oteizak egingo dute solasaldia. Arratsaldeko 7:00 Iruñeko Planetarioan. Ostegunean, alde batetik, Bazen behin izeneko ipuin kontaketa egongo da Arrosadiako udal liburutegian. Bazen behin ipuin kontaketa egingo du Maitane Perezek ordubetez. Istorio berri eta ziraragarriak kontatuko dizkie txikiei, mota eta toki guztietakoak. 4 eta 8 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago jarduera. Bestetik, korrika kulturalaren Siberua kantuz loraturik ikuskizuna egongo da Gaiarren. Siberua kantuz loraturik loraldiaren produkzio berria da. Zuberoako kantu tradizionala ikuspegi garaikidez blaiturik eszenaratuko duen sentikaria. Basa aireak, kantuak, irudiak uztartzen dituen ikuskaria da. Arratsaldeko 7:00 Gaiarre antzokian, sarrerak 7 eurotan. Jarraian, eta gauetik euria, liburuaren aurkezpena egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean. Sanduzelaiko liburutegi publikoan, euskarazko irakurle txokoan Fertxu Izquierdok
eta gauetik euria bere azken eleberria aurkeztuko du eta ondoren eztabaidatuko dute. Arratsaldeko 7etan izango da eta publiko osoari zabalik egongo da jarduera. Bukatzeko, bertso jaialdia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan, Iruñean. Bertsoaroaren programazioan bertso jaialdia eginen dute ostegunean. Arratsaldeko 7etan abiatuko da saioa, Nafarroako Antzerki Eskolan. Sarrerak 5 euroan salgai Naeren webgunean. Andoni Egaña, Ane Zuazu-Bizkar, Joanes Ilarregi, Jone Uria, Saatz Karasatorre eta Xabat Ilarregi izanen dira bertsolariak. Eta gai jartzailea Ainhoa Larretxea arituko da. Ostiralean, Eichmann Jerusalemen liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Iruñean. Hannah Arendten Eichmann Jerusalemen gaizkiaren utxaltasunaren gaineko txosten bat liburua euskaratu du Koro Navarrok eta Mario Zubiaga Garatek idatzi du hitzaurrea. Arratsaldeko 7:30 Karrikiri elkartean zientzia politikoetako irakasle Mario Zubiagak liburua aurkeztuko du. Larunbatean alde batetik biltokiko txotx eguna egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Biltokik txotx eguna ospatuko du otsailaren 24ean. Astigarragako Izeaga sagardotegira joango dira. 12etan aterako da autobusa eta gaueko 11etan itzuli. Bazkaria eta autobusaren prezioa 60 euro ingurukoa izanen da. Izena emateko idatzi hurrengo WhatsAppean. 699-612-124. Bestetik, Bali Berdea egurrezko akuariuma tailerra egongo da Sanduzeleiko Zibiboxean. Bali Berdea sormen lantegiak antolatu dituzte kaligramak eta art zinkok aurrentzat. Hainbat proposamen landuko dituzte margoekin, koloreekin eta formekin jolasteko. Egurrezko akuariuma sortuko dute. Arratsaldeko 5:30 abiatuko da saioa, Sanduzelaiko Zibiboxean. 6 eta 11 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago eta 10 leku daude tailerrean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Gorenak bertan behera utzi du trafikoa Nafarroara itzultzea. Baina bidea ireki dio lege organiko bati edo foru hobekuntza erreformatzeari. Justiziak Guardia Zibila elkartearen errekurtsoa onartu du. Auzitegi Gorenak hobekuntza bere jurisprudentziaren aurka berrinterpretatzen du. Bi epai desberdin eta kontraesankorrak ematen ditu 6 urtean. Txibitek esan du foru gobernuak beharrezko bidea bilatuko duela eskualdatzearekin aurrera egiteko. Argazki nagusian, eskualdeko garraioak egiten duen autobus elektrikoetako bat Iruñetik doa. Titularrean 42,5 milioi bidaia egin dira. Bilabesek erabiltzaileen errekor historikoa lortu dute 2023an. Eskuineko berrietan alde batetik, Ayerdik nekazaritza politika bateratua malgutzea defendatu du nekazaritza ministroaren aurrean. Bestetik, Jaurlaritzak euskara ikastea etorkizuneko balio gisa sustatuko du. Azkenik, 10.451 alargun pentsioak edo kenkariak dituzten erretiroak 6,28% igoko dira. Beheko berrietan alde batetik, Arrasate 100 garaipenetatik gertu. Beste alde batetik, Antiquity aldizkari ospetsuak Irulegiko eskuaren oihartzuna jaso du. Diario Navarraren titular nagusian, Gorenak trafikoa eskualdatzea baliogabetu du eta Nafarroak eskumen esklusiboa duela ukatu du. Baietsi egin du Guardia Zibilaren Juzil elkarte profesionalaren eskaria. Txibitek adostasun politikoa bilatuko du legea erreformatzeko eta eskualdaketa betearazteko. Argazki nagusian, ezkerretik eskuinera, Gloria Berastegi, Alfonso Berdoil omendua, Sisto Iragi, Alejandro Tokero alkatea, David Berenguer aktorea, David Trueba zinemagilea eta Luis Alegre erakusketako zuzendaria. Titularrean, Tutera zinemaz bete da. Herriberako hiriburuak Espainiar zinemaren
erakustaldia irekiko du aste osoan zehar. Eskuineko berrietan, alde batetik, 10.451 nafarren pentsioak 6,38 igoko dira aurten. Beste alde batetik, PSOEk autokritika saihestu du Galizian izandako porrotaren ostean. Jarraian, Lizarrako larrialdiko ekografiak Iruñean egiten dira. Bukatzeko, 87 salaketa Nafarroan zabarkeria mediko-sanitarioengatik. Goiko berrietan, alde batetik, lorategi garaiak Sarasateko zuhaitzendako aukera. Bestalde, SESMAK 116 ikasleentzako ikastetxea estreinatu du. Azkenik, LKN 5 urteko arte gorritxoa kalean. Gara egunkariaren titular nagusian, Auzitegi Gorenak bertan behera utzi du trafikoaren eskualdatzea Nafarroara, tesi harrigarriekin. Auzitegi Gorenak Juzil Polizia Elkartearen errekurtso bati erantzunez, adierazi du trafikoa ez dagoela berariaz sartuta foruen hobekuntzan, eta ez dela eskumen historikoa. Irudi nagusian, desplazatuak janaria eskatzen ari dira Rafahko eskola batean. Titularrean, Israelen okupazioa legez kanpotzat jotzen du eskatu dio Palestinak nazioarteko justizia auzitegiari. Erdiko berrian, familiaren abokatua Kabakas kasuan den Jone Goirizelaiaren hitzetan, Tolosakoa hobe da epaileak ikertzea, ez ertzaintzak. Eskuineko berrian, Daniel Galbaliziren analisia dugu. 18ak oxigenatu egiten du frijo eta koherentzia subiranista saritzen du. Genobak irribarre egiten du eta Ferrazek Galiziako hauteskundeen emaitza esan du. BNGek bere lan koherenteak kapitalizatzen du eta Espainiako ezkerra inmolatu egiten da. Artefaktua atalean, egunkariaren itxieraren arrastoa. Gaur 21 urte dira Euskaldunon egunkaria itxi zutela. Orduan, bekadun ziren Igor Susaet eta Oiana helduaienekin gertatutakoa gogoratu eta utzitako arrastoaz hitz egin dugu. Berriaren titular nagusian, Gorenak bertan behera utzi du trafikoko eskumena Nafarroari emateko dekretua. Auzitegi Gorenak argudiatu du foru hobekuntzan jasota ez dagoen eskumen bat ezin dela eskualdatu Espainiako gobernuaren dekretu baten bidez. Maria Txibitek esan du Nafarroako gobernuak beste bideren bat bilatuko duela eskumena jasotzeko. Argazki nagusian, haur bat ura biltzen Israelgo armadak txikitutako etxe batzuen artean. Al-Nusairateko errefuxiatu eremuan Gaza hegoaldean. Titularrean, Ondeamaindia Gazan. Atzerako kontaketa hasi dute Rafah beheko argazkian Igor Bilbao eta Nerea Landajo ditugu. Hauen hitzetan, debekura jotze bide okerra da. Tresna berriak debekatu ordez, horietan ezi beharko genituzke seme alabak. Honen eskuinean, Ander Perez Zala berriemaile bereziaren analisia dugu. Galiziako itxaropenak izenburua duenak. Ezkerreko berrian, Labek Euskal Lan esparruaren aldeko jokaleku berri bat aldarrikatu du. Ezkerreko berrietan, alde batetik, greba mugagabea hasi dute Araba, Bizkai eta Gipuzkoako anbulantzietan. Beste alde batetik, Tubisako langileak greba utzi eta lanera itzuli dira, aurre akordioa lortuta. Goiko berrian, adimen artifiziala mehatxu larritzat jo dute bikoiztaileek. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, trafiko eskumenak lortzeko beharrezko bidea bilatu du Nafarroako gobernuak. Espainiako Auzitegi Gorenak trafiko eskumena Nafarroaren esku uzteko dekretua bertan behera utzi ondoren, Maria Txibitek esan du Gorenak bere jurisprudentzia propioaren kontrako zuzenketa bat ezarri duela, eta beste bide bat jorratuko dutela. Eskumenaren transferentziaren aldeko gobernu bat dagoela Madrilen berretsi du Txibitek. Eskuineko berrietan, alde batetik, Iruñeko udalak 1,6 milioi euroko kalte ordaina eskatu die Labriteko zaldainaren arduradunei. Bestalde, euskara ikastea etorkizuneko balio gisa sustatuko du Nafarroako gobernuak.
Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Iñaki Zabaletarekin gaude, ELA sindikatutik datorrena. Kaixo! Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, hementxe, lanpetuta, betiko moduan. Oso ongi. Bueno, ELA sindikatutik aurrekontu politika eta fiskalitatea aldatzeko eskaera edo eskatzeko elkarretaratze bat egin zenuten, ezta? Bai, duela pasaren astean, astelehenean, egin genuen eta bizi prentsaurreko bat eta aurkeztu genuen gure 2024ko Nafarroako aurrekontu proiektuaren balorazioa, eta horren arira ere, pasaren ostiralean mobilizazio txiki bat egin genuen, parlamentuaren aurrean elkarretaratze bat egin genuen, eta bertan aldarrikatzen duguna da, bai aurrekontu politika eta bai zerga politika edo fiskalitatea aldatu behar dela Nafarroan langileontzat eta gizartearen gehiengoarentzat justugoa den aurrekontu bat eta zerga sistema bat ezartzeko. Zenbat denbora daramagu aurrekontu politika berdinarekin? Bueno, hemen gure salaketa da, orain hasi berri den legegintzaldi hau dela UPN gobernutik atera zen hirugarren legegintzaldia, eta hori, elarentzat UPN gobernuan ez egotea albiste ona da, baina guk pauso gehiago eman ditugu. Eta azken finean gure salaketa da, zerga sistema eta aurrekontu politika ez dela aldatu UPN gobernutik atera ez geroztik. Beraz, zerga politika berbera daukagu eta ez dago gobernuaren aldetik hau aldatzeko inolako borondaterik eta aurrekontu politika ere berbera dugu. Beraz, ongi dago UPN gobernuan ez egotea eta badira 3 legegintzaldi hori gertatu zela, baino politikak ez dira aldatu. Aurrekontu politika berbera da eta zerga sistema berbera daukagu. Eta hori da guk aldarrikatzen duguna, politika hauek ere aldatu behar direla. Eta egoera honek ze arazo edo suposatzen ditu? Bueno, aurrekontuarekin gabiltzanez, lehendabizi horrekin hasiko naiz, 2024ko aurrekontua egiteko garaian badaude bi baldintza edo bi elementuk batez ere baldintzatzen dute. Alde batetik, gastu muga bat ezarri dela, hau da, urtarrilaren hasieran Espainiako Kongresuen diputatuan onartu zen gastuari muga bat ezartzea, eta horrek zer esan nahi du, muga izan duzen, edo ezarritako muga izan du da, estatu guztiko administrazioek 2,6 baino gehiago ezin dutela euren gastua hazi. Eta honek zer suposatzen du? Nafarroan gastua ere mugatua egongo dela, eta gastu hori ez dela ezarriko dauden beharren arabera, baizik eta muga honen arabera. Hau da, osasungintzan edo hezkuntzan edo bestelako edozein politika sozialean beharrak baldin badaude, gastua ez da izango behar horiek asetzeko adinakoa edo ez da horren arabera ezarriko, baizik eta gastu muga honen arabera ezarriko dela. Eta beste baldintzapena edo beste aurrekontua baldintzatzen duen beste elementua da zerga sistema ez dela aldatu, edo zerga sistema aldatzeari uko egin zaiola. Eta ze nolako zerga sistema daukagu Nafarroan? Alderatzen baldin badugu Nafarroako zerga sistema Europako bataz bestekoarekin ikusten dugu hemen askoz ere diru gutxiago biltzen dela. Eta biltzen da askoz ere diru gutxiago batez ere enpresa handienek eta aberatsenek oso diru gutxi biltzen zaielako aberatsenei eta enpresa handienari. Eta horrek zer dakar? Alde batetik zerga sistema langileon bizkarrearen gain egotea, biltzen diren 10 eurotik 7 langilek ordaintzen ditugu, eta diru bilketa murritza denean, horrek suposatzen du ere gastua murritza izango dela eta zerbitzu publikoak ere ez dutela behar adinako baliabide materialik eta pertsona baliabiderik izango. Eta gaur egun, ze behar sozial ikusten dituzue aurrekontuak bertara bideratzeko beharra izaten dutenak? Beharra nik uste dut guztiok ikusten ditugunak, ez? Gaur egun osasun bidera jo ezkero eta
asistentzia espezializatura jo behar izan ezkero, dauden zerrendak oso luzeak dira, edo hezkuntzan dauden ratioak oso zabalegiak dira, eta, bueno, hau da, edozeinek eguneroko bizitzan ikusten ditugun gauzak, zerbitzu publikoak ikusten dugun nola euren kalitatea gero eta eskasagoa den, eta hau datuetan ere ikus daiteke. Konparatzen baldin badugu, osasun publikora eta hezkuntza publikora bideratzen den dirua Europan bataz beste bideratzen denarekin ikusten dugu Nafarroan oso azpiti gaudela Europako bataz bestekotik. Hau da, Nafarroan osasungintzan iaz bideratu zen dirua, baina gutxiago bideratuko da barne produktu gordinarekin alderatzen baldin badugu. Hau da, iaz barne produktu gordinaren 24,7 bideratu zen osasun publikora, eta aurten 2024 24 bideratuko da. Hau da, egingo den esfortzua txikiagoa izanen da. Eta hezkuntzan antzeko zerbait gertatzen zaigu. Hezkuntzan Nafarroa alderatzen baldin badugu Europako bataz bestekoarekin, soilik bi estatuk Europa osoan dute hezkuntzan gastu txikiagoa, Irlanda eta Errumania. Beraz, horrek erakusten digu hemen egiten den gastua oso txikia dela. Eta gastu sozialarekin edo egunerokoan behar ditugun gastu horrekin jarraitzen baldin badugu, beste datu bat ere aipatu nahiko nuke, eta da etxe bizitzara bideratzen den aurrekontuaren zatia. Eta etxe bizitzara bideratuko den aurrekontuaren zatia 2024an aurrekontu osoaren 1,8 baino gutxiago izanen da. Hau da, etxe bizitzan dagoen arazoa bai maileguetan eta bai alokairu mailan dagoen arazoari aurre egiteko ez da behar beste diru bideratzen. Aurrekontu osoaren 1,8 baino gutxiago. Beraz ikusten ditugu beharrak badaudela, behar sozialak badaude, horiek egunero ikusten ditugu denak egunerokotasunean, eta horiei aurre egiteko adinako aurrekonturik ez dela bideratzen da gure salaketa. Baita ere, prentsa oharran aipatu zenuten greba feministaren aldarrikapenak ez zirela bete ez. Zeintzuk ziren horiek? Bueno, gogoratu behar da, hori azaroaren 30ean greba feminista orokor bat egin zela Hego Euskal Herrian, eta greba feminista orokorraren aldarrikapen nagusiena zen zaintza sistema publiko, unibertsal, doako kalitatezko eta erantzunkidetasunean oinarritutako bat aurrera garatzea edo hori aurrera eramatea, ez? Eta aurrekontu honetan ez dugu bide horretan doan inolako neurririk ikusten. Eta neurri posible bat eta neurri zehatz bat aipatzearren, bide horretan jango litzateken neurri zehatz bat aipatzearren, aipatuko dut Nafarroako zahar-egoitzen egoera. Hau da, Nafarroan 72 zahar-egoitz daude, eta 72 horietatik bi besterik ez dira publikoak. Gainontzeko 70ak enpresa pribatuak kudeatutakoak dira. Eta enpresa pribatu hauek kudeatzen dituzte euren egoitzak diru publikoa jasoaz. Beraz, diru publikoz hornitzen den sistema bat daukagu, baino privatizatuta dagoena. Eta zein da hemengo arazoetako bat? Bueno, langile hauek ez dutela hitzarmenik. Eta lan baldintza onik gabe ezin da zerbitzu publiko on bat eskaini. Eta hau zertan ikusten da, bueno, hasteko langileek kategoria batzuetan 1.000 euro baino gutxiago jasotzen dituzte hilabetean. Urteko lanaldia 1.800 ordukoa baino gehiagokoa da. Eta beste kontu bat aipatzearren, langile hauek bataz beste egoitza horietako egoiliar bakoitzarentzat 7 minutu baino gutxiago dituzte hauek zaintzeko. Beraz, bai langileen baldintzak hobetzeko eta bai bertan bizi diren eta bertan eguna pasatzen duten egoiliarren egoera hobetzeko, beharrezkoa da egoitzetako hitzarmen bat egitea. Eta Nafarroako gobernuak ez du inolako pausorik eman aurrekontu hauetan hitzarmen hori aurrera atera dadin. Beraz, greba feminista orokorraren aldarrikapenik ez da jasotzen, eta ez da pausorik ematen aldarrikapen horien bidean ere, eta pauso posible bat izanen zen egoitzetako hitzarmena posible egitea, baina zentzu horretan ez dugu pausorik ikusten.
Baita ere, komentatu duzunaren arira, hasi zarela, langileen lan baldintzen inguruan. Pasaren astean, Olaztiko Cementos Portland enpresan, 32 urteko gizon bat hil zen. Honekin zerikusia duela uste duzu? Bai, zalantzarik gabe, prekarietatea dagoen enpresetan eta prekarietatea gero eta zabaldua dago, azkenean enplegu politikak eta hartzen diren erabakiak horretara bideratzen gaituztelako, prekarietateak osasunaren aurkako joera du eta baita ere heriotzak sortzen ditu. Eta hau ez da kasualitatea, hain dela urte terdi, 2022an, enpresa hortan bertan, Portlanden, beste hildako bat egon zen. Eta hemen datu bat aipatuko dut bakarra. 2022an, Portland parte den FCC enpresak, enpresa talde bata, 355 milioi euroko irabaziak izan zituen. Urte hortan bertan langile bat hiltzen Olazti. Eta biztan da, dirutza hori ez dutela prebentziora bideratu. Duela egun gutxi, esan duzun bezala, beste langile bat hiltzerako. Eta hori da arazoa. Enpresek euren diru mozkinak langileen osasunaren eta langileen bizitzaren gainetik jartzen dutela. Euren lehentasuna irabaziak dira, ez langileen osasuna edo langileen bizitza. Eta bien bitartean Nafarroako gobernuak ez du inolako pausorik ematen lan ikuskaritzan eta lan osasuna bermatzeko eta lan osasun behar bezalako bat izateko. Eta hor ere, ez dugu inolako aurrera pausorik ikusten aurrekontuan. Nafarroan lan ikuskaritzan egiten den gastua Europan bataz beste egiten dena, baina askoz ere baxuagoa da. Eta horrek ondorioak ditu. Eta horren ondorioetako bat da Nafarroan aurten eta otsailaren 20an gaude, 6 hildako egon direla dagoeneko. Eta batez beste azarotik onara langile bat hiltzen dela astean. Astean langile bat hiltzen da Nafarroan. Eta horren aurka, Nafarroko gobernuak ez du inolako pausorik eman. Argi dago, aldaketa baten beharra dagoela, baina orokorrean jendea uste duzu kontziente dela egoera honen inguruan? Noski baiet, kontziente gara aipatu dudan bezala, kontziente gara medikuarenera joan eta edozein froga medikotarako edo edozein operaziorako hilabetetarako itxaronaldia ematen digutenean, kontziente gara eskoletan edo aurre eskoletan dauden ratioak guztiz handiegiak direnean, kontziente gara lanera joan eta lan ikuskaritzarik ez dagoela ikusten dugunean, kontziente gara alokairu batera jo nahi dugunean eta alokairuak soldate neurritik askoz ere gorago daudela ikusten dugunean eta egunerokoan bizitzen ditugun hainbat kontutan kontziente gara egoera honetan. Eta jakin behar dugu egoera edo egunero bizitzen ditugun bizipen horiek badutela beste irtenbiderik eta irtenbide horiek besteak beste horrelako aurrekontuetan hartu daitezken beste neurri batzuetan aurrera pausak izan daitezkeela. Eta noski kontziente garela egunero bizitzen ditugulako erabaki hauen ondorioak. Eta aurrekontuak egiteko momentuak uste duzu gizarte partizipazioa kontuan hartzen dela? Ez hori da beste salaketa bat tamalez urtero egiten duguna. Nafarroko gobernuak aurre proiektua aurkezten duenean, aurre proiektu hau ez du inorekin partekatzen, ez du inolako gizarterariren iritzirik jasotzen, ez du sindikatuen iritzirik jasotzen, eta ez da inolako parte hartzerik egoten parlamentuko talde parlamentarioetaz gain. Eta guk uste dugu, partaidetza hori emango balitz, azken finean, demokrazian eta gizartearen arazoetan aurrera egiteko, aurrera pauso handi bat emango litzatekeela, baina partaidetza gabezia hori ez da oraingo kontua, ez da aurrekontuen kontua, tamalez, esan dudan bezala, urtez urte eta hau
azkeneko gobernuekin aldatu ez den zerbaita, ez dago inolako partaidetza sozialik eta sindikalik ere. Eta etorkizunari begira, zer uste duzu gertatuko dela hurrengo aurrekontuekin edo? Bueno, etorkizuna ez dakit, nik esango dut guk nahiko genukena. Ez azken 5 aurrekontuak, pasadela egintaldiko lauak eta aurtengo hau, Nafarroako gobernuak EH Bildurekin adostutako akordio baten bidez onartu dira, eta gu akordio horrekin ere nahiko kritiko gara uste dugulako eta hala erakusten dugu ere realitateak, akordio horrek ez duela aurrekontu politika hau eta ez duela aurrekontuen norabidea aldatzen. Ez da zerga sistemarena ere. Guk zer nahiko genuke? Bueno, bestelako zerga sistema bat, non enpresa eta batez ere enpresa handienek askoz ere diru gehiago ordainduko dutena, izan ere, Nafarroa da estatu osoan sozietateen gaineko zerga, hau da, enpresek ordaindu duten zergagatik gutxien jasotzen duen lurraldea, estatu osoan Nafarroa da gutxien jasotzen duena. Baita ere aberatsenek diru gehiago ordaintzeko, eta jasotzen den diru pizketa horretatik, horrek aukera emango luke aurrekontuko zati handiago bat bideratzea bai osasunera, bai hezkuntzara, bai gastu sozialera ere. Beraz, hori da guk nahiko genukena, zer gertatuko den? Ez dakit. Zer gertatu den azken 5 urteetan? Bueno, akordio bat eman dela, akordio horrek ez duela aurrekontuaren edukia inondik inora ere baldintzatu, eta azken finean, guk uste duguna da, ezkerretik jo behar dela, ezker politikak indartu behar direla, eta ezkerraren aldarrikapenak gutxienez, mahai gainean jarri behar dela eztabaida bat izateko, eta aldin neurrian, aduntz bide horretan joateko. Eta gu herritar moduan zer egin dezakegu aldaketa hau sustatzeko? Bueno, herritarroi esan dudan bezala ez digute partaidetzarik ematen, eta azken finean, ia guztan diguten aukera edo alternatiba bakarra mobilizatzea da. Mobilizatzea bai kaldean eta mobilizatzea baita ere enpresetan eta militantzia lantzea, ez? Azken finean militatzen denean, edozein esparrutan militatzen dela ere, horrek beti gizartearen onurarako edo gizarteari onurak ekartzen dazkio. Kolektibizatzen direlako arazoak eta arazoi aurre egiteko beste alternatiba batzuk planteatzen direla. Beraz, daukagun ia alternatiba bakarra mobilizatzea, antolatzea eta gure aldarrikapenak eta gure beharrak mahai gainean jartzea da. Eta bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzun, daturen bat gehitu, ez dakit. Bueno, azken finean hori da guk egin dugun irakurketa, ez? Gure irakurketa da aurrekontuak eta aurrekontu hau antisozialak direla, aipatu ditudan elementu horiengatik eta uste dugulako ez dietela erantzuten behar bezala Nafarroan eta Nafarrek ditugun behar sozialeri, eta baita ere bestelako aurrekontu eta politika fiskala egitea posible dela. Eta posible egitea dela esaten dugu, badaudelako alternatibak eta ikusten dugulako Europan zehar urrutira joan gabe bestelako politika batzuk ere egiten direla. Beraz, hauek mahai gainean jartzea beharrezkoa da, hauetaz eztabaidatzea beharrezkoa da, eta hauek eztabaida gunean jartzeko mobilizatzea beharrezkoa da. Beraz, hori da gure aldarrikapena eta hori da gure ekarpena aurrekontu eta politika fiskalan, ez? Alternatibak mahai gainean jartzea, bestelako politika bat aldarrikatzea eta horren aldeko mobilizazioak sustatzea. Bueno, mil esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Bueno, ondo izan, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, giro eguzkitxoa egingo du.
Kantauri isurialdean hodei guneekin eta barnealdeko hainbat bailaretan behe lainoarekin hasiko dugu eguna, baina goizak aurrera egin ahala desegiten joango dira. Eguerdirako eguzkitsu egongo da, goi hodei fin batzuekin, eta egunaren azken orduetan erdi mailako hodeiak ere agertuko dira. Egun sentian barnealdeko hainbat bailaretan hotz egingo du, baina eguerdirako giroa goxatuz joango da eta maximoak 16-17 gradu ingurukoak izango dira. Haizea ahul ibiliko da, norabide finkorik gabe, eta kostaldean arratsaldean brisa altxatuko du eta ziertzoa bizi samar ibiliko da Ebro ibarrean. Asteazkenean zerua lainotuago egongo da. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira eta ateri egongo da. Haizea hegotik finkatuko da eta indar handirik gabe ibiliko bada ere, kostaldean tenperatura maximoak graduren bat edo beste gorago geldituko dira. Hegoaldean, berriz, aurreko eguneko maila berdintsuan edo Ebro ibarrean graduren bat beherago geldituko dira beroenak. Arratsaldean baliteke itsasertzean brisa altxatzea. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Ekain Albite eta Mikel Ibargurenekin gaude. Kaixo bikote, zer moduz? Kaixo, zer moduz? Kaixo. Bueno, Negu Hurbilak izeneko filmaren zuzendariak zarete, ezta? Bai. Bueno, ere zuzendari gehiago daude, okerez banago, ez? Bai, ja Mikel tani euskaldunak eta beste bi Kataluniatik, Adria eta Nikolau. Eta noiz hasi zen proiektu honen garapena? Duela esan dezakegu hor konfinamentu garaian, hasi zela pixka, ez? Duela bizpahiru urte hasi ginen pixkate horre zubietara juten eta deskubritzen pixkat grabatuko genituen tokiak eta esan dezakegu bai, denea bai izan dela 3 urteko prozesu bat edo horrelako zerbait. Eta kontatu dezakezue pixka bat nola izan den prozesu hori, sortze prozesua? Bai, pues hori, Mikelek esan duna dira, ez? Bilatzen gen biltzen pixka bat herri bat girotu alko lukena gure mugako historia hau, eta orduan ginen, pues, muga guztia gurutzatzen, pues, bastandik hasi baita gero behera eta inguru hortara. Eta iritsi ginen zubietara, pues, ja pixkat mugatik urrunago konturatu ginen herri hortan bazeola zerbait oso interesgarria eta guretzat garrantzitsua esana eksploratzea pelikula iten ginen pelikulan, ez? Eta orduan, pues, bai utzizun momentu baten muga bat izatea, baina bihurtu zen beste zerbait garrantzitsua, ez? Eta pelikula jaetzan ieslari bati buruzko historio bat soilik, baizik eta baita zen Zubietako herria ezagutu eta Zubietako herriak leku bat izan zezaken pelikula bat, ez? Eta zeri buruzkoa izango da film hau? Egin dezakezue sinopsi txiki bat? Sinopsia erresa da. Kokatuta do 2011 urteko, Euskal Herriantza tan importante izan den testuinguru politiko horretan, ez? Hau komunikatu da nun, etaren armagabetze edaren armagabetza entzutean, eta pixkat horri buruz oinarrituta do, ez? Dena bukatzen hasi izan momentu hori, eta pixka da hondamendi horietan pauso batzuk ematea, ez? Hondan min eta zauri eta etorkizunarekiko inseguritate hortan, aztertu dugu pixkat ieslari batek ze ibilbide egitezun garai horietan. Hori da pixkat olako sinopsi txikita motz bat. Eta iesean dabilen pertsona neska gazte bat da, ezta? Zergatik egin duzue horrela? Nik uste pixka bat onginean 2011 urte hori investigatzen, zer izan zitekeen gure pelikula girotuko zuen garaia. Konturatu ginen, 2011 hortan, armagabetze hortan, zehola jende gazte asko iesi egin zuna, normalean, baino gazteago zan jendia, Eta bai irutzen garrantzitsua izatea gaztetasun hori izun pertsona bat baita ere egian
hauskortasun handiago bat bizitzen aurrean, hauskortasun handiago bat horrelako egoera bat bizitzeko, eta bai hor, sentitzen genuela zerbait bazeola garai horretan oso arraroa sana eta oraindik eta gehiago egoera sakartzen zuna, ez? Pues, hain gazte izan da horrelako egoera bat bizitzea behartuta daun pertsona bat, pues, bai iruditzen zegoen interesgarria gaztetasun hortatik. Eta gero emakumea da, nik uste dut hor, jende desberdinekin bildu ginelako eta bai hontzan errelato bat, pues, pertsona batena unkitu gintuna eta asko gertura gintuna eta balio izan zeguna guri pelikula estrukturatzeko eta pertsonaia topatzeko, eta nik uste dut pertsonari emakumea esan kontatu ziguna eta are kontatzen zituen detaiak eta are kontatzen zuen personalidade guzti hori mantendu bertzan gure historian eta trasladatu bertzan baita ere gure pertsonaiera, ez da nik uste horretik dala emakumea eta gaztia. Eta zer da transmititu nahi duzuena film honekin? Zer da jendeari, ezakit, ikusterakoan, zer nahi duzue haiek sentitzea edo? Galdera ona da, esan bueno, bakoitza nik uste iritsiko zaiola ezberdin baten, ez? Osea, pelikulan intentzioa ez da izan inondik inora zerbait jakina piztea publikoai. Hori, bueno, nik uste guk bai nahi izan dela, bueno, isiltasunei buruzko pelikula bat itea, ez? Benetan zain egotea zer den, ez? Lehen esan duen bezala ez jakita bihar ze pasako den, osea, incertidumbre hortan bizitzean ideia nahi genuen plasmatu, eta batez ikustea, bueno, gertakari hauek, guri gubentza dokumentatu gehan tokietan, beti igual iruditerian dakau, ez? Guk ere hasieran hasi ginean esaldiari buruzko filma bat iten edo dokumentazio bat iten, beti pentsatzen genuen zerbait extraordinarioa zala, ez? Korrika, basoan, persekuzioa, eta pixka baina genuen gaiteri hortatik aldendu, eta sartu igual publikoa bai eman, gure protagonista Jon Azpiurrek iteun ibilbide horretatik, ez? Eta guk nik uste jarriko deula olako bidetxo bat, baina bueno, publikoak ikusi beharko, bide horretan ze konklusiota iristen den, ze bizipen eta egia gai oso universal dela nahiz eta Euskal Herrian kokatu, orduan bakoitzak nik uste bere konklusioak ate ditzala eta bere sentipen batzukin ere konektatu dezakela. Eta gero izenburua, negu hurbilak, ze esan nahi edo zergatik jarri duzue izen hori? Prozesuan pixkat, Mikel Laboan negu hurbilak kantu oso garrantzitsua izan zen, hau da, pelikula zertazi joan, jakin baino lehen gu bagenekin ingo genuen pelikulak titulu hori izango zula. Kantu hortan topatzen genulako zerbait igual gu cinematografikoki bilagen biltzana, ez? Kantu horrek transmititzen zigun zerbait gu gure iruditan transmititu nahi genuna. Eta bai iruditu zen guretzat zala nola bai, lehengo harri fundamental hori bezala, lehengo sortze prozesua abiarazizun lehengo pieza, ez? Eta hori zen negu hurbilak kantua Mikel Laboan akaso hontan. Eta hori zen guk nahi genuna pelikula hortan ere, ez? Kantu horrek transmititzen duen sentsazio hori irudi horietara traspasatzea. Eta nik uste hortan jardun gehala eta hori izan dela beti gure ipar horratza. Eta entzun dugu kantua 20.000 aldiz, eta nahiz eta kantua pelikulan ez azaldu, titulua bai da omenaldi moduko hainbeste eman digun kantu horri. Ze polita. Bueno, errodajearen inguruan, zenbat denbora egon zineten errodajean, nola egin zenuten, badakigu herri batean grabatzen dela, eta bakarrik aktore profesional bakarra dagoela, kasu honetan Jone dena, ez? Eta besteekin nola moldatu egin zarete? Bai, rodajea izan zen, rodaje horretik lanpila bat ingen ez? Lehen aipatu den bezala 3 urtetako prozesu baten aurrean gaude. Eta horrek ahalbidetuzun guk gainezkoan baldintza ekonomiko eta disposioen araberako baldintzetan oso rodaje motxein bergenun, konparatuta pelikula formal batek egiten duen rodaje bat, ez? Gure rodaje izan zen lehenengo gunean lehenengo urtean 10 egun ingenitun, eta hurrengo urteko neguan berriz ere fetxa berrinetan bueltatu ginean, falta zitezkiun zatitxo batzuk jalotzea eta konkretatzea, eta hor uste beste 3-4 egun izan zela gehi inauteria. Eta bai, zoragarria izan da, zubitara sartu ginean guk pelikulan estruktura ganokagun buruan,
baina bertara sartu ginean eta hainbeste denbora pasatzean, pues, bueno, maite mendu ginean, ez? Bai herriakin, herriko jendeakin, jendea pila bat izan ematen, eta orduan oso aitzaki hona iritez zitzaigun behaiek, naiz eta behaiek igual esain beste nahi, kamera aurrean jartzea, eta porque asko zakaten kontatzeko, eta derrepente beste toki batetik ere altzian gauza asko kontatu, eta bat ez ikusi genuen egia pila bat zakatela, eta egiten naizia momentuan pelikulak funtzionatzeula pila bat. Eta orduan apustu polita izan da, behintzat seguramente ere zaila, baina kriston, toki politeta eman gaitu danok. Eta zer izan da zuentzako bai grabaketan, bai prestatze prozesuaren gauzarik zailena? Nik uste gauza zailena izan dela pixkat egokitzia, pues Mikelek esan duen, Zubietako deskubrimentu hori guk aurretik genuen pelikularekin, ez? Azkenean, gu eginen denbora bat pelikula bat egituratzen, pelikula bat idazten, pelikula bat pentsatzen, eta batean iritsi ginean Zubietara eta ikusi genunean guk pentsatu eta idatzi genuen guzti horrek etzula inundik inua zer ikusirik berdepatu genuen horrekin, pues bi mundu horiek ustartzea izan da pixkat nik usteet gauza komplejona, ez? Azkenean, zuk esan dezu, Jon Elazpiur da aktore bakarra. Nola, Jon Elazpiur bera aktore bakarra izan da, aktore profesional bakarra izan da, nola arituko da beste aktore guzti horiekin, nola elkar erlazionatuko dira, nola izango da hori pelikulari begira. Ez nik uste hor badaola hibridazio moduko bat, eta hibridazio horren gestioa ez da oso erresa izan, baina, bueno, zorionez, Zubietarak aktore oso ona dira, eta orduan, pues, puskaz errazago izan da dana aurrera matia. Eta laguntzarik edo kolaboraziorik egin duzue pelikula hau aurrera atera ahal izateko? Ze motatako laguntzak, esatezu? Diru laguntzak edo... Duela urte bete arte, esan dezakegu, kasi diru laguntza gabe altxatutako proiektu bat izan dela. Eskakek hemen gehiengoak zuten eskolak bai finantziatuzun proiektuaren zati bat, material aldetik eta diru imatekin eta gero crowdfunding kanpaina bat ere egin genuen, baina gerora iritsi dira, ja ben pelikula maituta zegoenean iritsi dira esan dezakegu diru laguntza publikoak eta hola. Laguntza hundiena jaso deuna, eta hau esan beharra izan da Zubietako herriana. Benetan, behi gabe, imposible izango zalako rodaje egitea, behen etxeak utzi digutelako, behaien baserriak erakutzi tokiak, animaliak erakutzi komo nola tratatzean gu inguru giro eta komo lagundu sartzen, lagundu aklimatatzen ere bai, orduan dirua baino gehiago izan da pelikula laguntza pertsonaletik atean filma bat. Eta diru bilketa kanpaina bat egin zenuten? Bai, Mikelek esan duna, hasieran proiektua laburmetraia izan da, orduan asko txikiago izan da, pues, bai, ingenula diru bilketa moduko bat, gero proiektua onditzen juntzan, eta momentu hortan baia produktora sartu zian, eta ja diru laguntzak eskatu ahal izan genituen. Baina hori, hasieran askoz txikiagoa zen, askoz gertukoagoa, eta orduan bai hori intzala crowdfunding moduko bat, pues, lehengo rodaje hori, eta hasieran zan laburmetrai hori inalizateko, baina, bueno, gero ja segituen pelikula bilakatu zen, eta beste prozesu bat hasi zen. Eta zer moduz atera zen diru bilketa hori? Oso ondo. Ondo? Bai, jendeak erantzuntzun da. Gure familia jarri zuten zirua. Izan zeme alabak dirua zotzeko. Familiak enpobrezitu genituen beste behin, ez de puta madre. Ondo, ze horrekin kurritu ahal izan genuen Zubietako ostatuan logitik ekipa guztiak, eta 10 egun horietako dietak ere bai. Orduan, bueno, behintzat minimoak kubrituta zeuden, ez? Osea, bagenokon lolekua oso importante dana, eta bagenokon janaria oso importante dana ere bai. Eta handikan aurrera, pues, bueno, beste gastuak eta tal, gero iritsi zian, ordaintzeko aukera. Eta zuek talde moduan lan gehiago egin dituzue? Bai, ingen aurretik pare bat laburmetra egin genituen eskolan, gehienok eskaken ezagutu ginen Barcelonako Unibertsitine eskola baten, eta aurretik egin genituen laburmetrai batzuk txikiagoak, eta gero bai egin genuen laburmetrai, pues, ja, profesionalago bat, eta hor Mikel Ibarguren aktore esan laburmetrai hortan, eta hor ezagutu ginen elkarrekin. Zina du laiot. Oen filminen dago, ikus gai. Eta, bueno, noiz estrenatuko da filma? Filmatzen dituko da, otzailaren 23an,
ostiral honetan, zinemareto desberdinetan, Euskal Herriko hiriburu guztitan, eta 24an larunbata izango da Don Esteben, arratsaldeko 7:00 ere aukera ikusteko pelikula. Don Esteben zinemaretoan. Oso ongi. Bueno, bukatzeko ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen, zerbait gehitu, ez dakit. Animatu jendia nahi badu pelikula ikusi. Don Estebekoa nahiko berezia izango gala, ze bada pixkat igual guretzat herriai eta inguru guztia, ezkerta bat nola jaso gaituzten eta urte hauetan guztietan nola aguantatu gaituzten egai eta beti pelikulan alde indutela, orduan guretzat bada olako eskertza moduko bat eta nahiko genuke festa polio bat izatea hor familia giroan eta pelikulan parte hartu duten jende pila bat hurbildukoa, beraz, hori eta nahi bali mazute zine aretetara jun ere, pues Iruñan, Donostin, Gasteiz, Bilbo, herrietan egongoa, estatu mailan ere ikusgai egongoa, orduan, aber zei bilbidea egite duen. Primeran bikote, hemendik deialdia egiten dugu, jendea animatzen den filma ikusteko. Eta zuei eskerrak eman gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zorionak egin duzuen filmagatik. Zuei, plazer bat. Ondo izan, agur. Agur. Zerura begiratzen dut. Izarrak dira baretzen nauten bakarrak. Geldik diraute beti. Distiratxo. Azkenean idazten dizut. Oitzen hasia naizen ganbara eze honetatik. Zugan pentsatzen jardun naiz. Nola begiratzen zenidan oroitzen saiatzen naiz. Babes bila, maitasun bila. Barnean daramadan ezin egon hau lasaituko duen zerbaiten bila. Lausotu zaizkit baina, zure begininiak. Jada ez naute babesten amai ezina dirudien bidai honetan. Banoa, ez dakit noiz, ez dakit nora, ez dakit nola. Urrun egi. Zenbat aurpegi, zenbat min, zenbat ni. Non dago muga? Hemen? Zein ote da mugaren ondorengo muga? Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.